Ya está. Vale. Asi, nungo alabizarin da hori da noita hori guztoko litxakigu jakitxien. Nungo zarin zeute, bizkate hortik hasikoaz. Ni nungo alabi ba etxetxuko. Etxetxu bazarriko. Nebarre baik? Ez, anaixe izkangoen da, neska ginen. Bai, dena neskak. Zenbat zineten? Oseak, bat, bi, hiru. Hiru eizta. Lau. Hiru izte, lau. Laugarrena monji. Bai, eixe, Madrilen moji. Bat monja jundeko hor. Bai, bat monja guztana, neusena. Etxetxeko edartotxu. Da zeure umearo guzti, ume zinen denpora guzti, etxetxu nintzen du? Bai, eta ota amosturta arte, ota amosturta zona urtean dune. Hogeita ama bosturta zona. Bai. Askartze ire. Bai. Abetxu. Bale. Oso ondo. Bueno, bazerzen bierra etxen duen, bazerzen bierra eta baizu. Bazerzen beti damun, bazerzen gitxi motean. Gitxi motean da, okurri jakun ipini ben dago, alkiletako eta okurri jakun izaten zan, gizoni hartu inbiau izaten zan. Hartu inbiau ze, hamen bazerzen bierra inde, hartu inbiau eta nire gizonak pixkatatzera lez da eta, bueno, hamen nimau ginen da hartu endun da, gero eta zazpi urte ginen zune. Ja. Ta, lehenengo pixkatatza jongoa barriro hori baino harina, eskola nola jute zinen, Maritere? Bertxure. Herbera jute Bai, oinez osteri etxean dugu. Bertxure osteri oinez. Gure pelandan txingerrikan hain dira. Abetxe, bez? Eta baserriko bierrak egin de jute zineten eskola? Ala, ezeuen bierrik, eskolako denpora eta ezeuen... Jule etxine zera zatzen, orduan intxaurren, beixen aurren ibiltzi solunde, intxaurren bierra bauen bai gure eskola barik, eta bestelan ba, eskola. Eta zelako bierrak egin behar zer duzen? Intxaurren aparte? Bazerzien, beha baizu, hortu baiz eta asko etxean dugu. Da, animalixek? Gurina asko etxean, bai, beixek eta... Da danok neskon hartine, aizton hartine, moldatzen zinen... Bai, gau aizton hartin moldeteinen. Aitxei da amai laguntzen. Bai. Eta zuek errentan zeukien baserrixe, ez? Bai. Esan zegoena. Esan gauri, Don Isidrona zan. Don Isidrona zan, da errentan zego zan. Don Isidro medikuena, bai. Bale. Gero erosien duen, gero haute, gero ona tortxe, gero erosien duen basarze, bai. Bueno. Bale. Eta eskola jute zinenin, elkartuko zinen beste herriko beste Ba, beste muikin. Orduan egote zine... Ez, eskola bat egin mutilek eta beste neskak gote egin orduan. Eta gero juntete zinen mutilekin eta? Ba, gitxi orduan. Gitxi, da olgetan eitxeko eta errekreoko sasoien eta bai, edo neska-neskak inen? Ez, mutilek eta orduan ba, errekreun deo bai biltxein alkarraz. Orduan bai? Bai. Lehen zauzu gure perplazan, txintxerrikan edo? Ba, gure pelandan. Bueno, oiniz etxen duen osteritxe. Ebertzen bai, ebertzen bazkatxe osteri bai, Bertxu osteri, bertxutik etorretxe bazkaldote atzagun. Da, ni pregunta bat emitutze, Urepel landa hori nunda, zeri ditzako? Azkartatik eta Mationa bitxarteko, landi. Bai. Hoxe, Urepel landi. Bai, ez dut segulentzun. Ez dut entzun inuz. Segulentzun zuentzun Urepel landi beti. Klaro, Urepel hauenetik. Klaro. Urepel landi beti. Bauke, beran logiki baina ez du jagin. Eta hor bidin, olgetan etxezen duen? Bai, hor txepazten duen, gure olgeti hoxe zen. Soka saltun edo txingerkan. Eta horre zegoek nesko lagunok jolasten zen duen, edo horra usoko danekin? Ez, en general neska lagunek horretan. Da gero eskola. Gero eskola. Zuk ino zentzu zentzen amai edo aitxe izaten, gizonezko falta jaku etxin edo hainbeste neska eta hainbeste alaba eta gizonezko bierrak eitxeko eta olakoik edo ez? Bai, lehen guzua daukien duen udan, horretxek lauroskengo lehen guzua daukien duen udan baten, ze nire aiztak hori debane udako etxagun zinde, klaro, etxin mutile falta zan da, udako lehen guzua daukien duen udan etxin biharrak etxen. Ba, zer zer. Hombre falta itzen, udako etxa orduntzatzen hoteleta, udako denpori itxan, hoteleta. Da, deba? Kamarera, ba, debako hoteleta jute zen. Horri, udako itxa mutile jute zen? Ez. Eski toketako hori behar. Eski hori behar.
Baina etxeko bierrak etxakara mutilek harri. Da gero baserretxo bierra be mutileletxe izan dugu. Uixe. Mutileletxe. Da inoze hortuariko zeretik, inoz plaza osteraik edo inize oso edo? Bueno, behin pixkaten neustu gineni, bueno, ama pixkat neustu zanin, plaza, ondarrua, astu baini. Astuaz, arutzina astu karraute jutzen, ez nire astutzaretan, kantinek, da astu kolpeta, nik amentu ontorretik eta kaminez ondarrua, hoi mintu da hoi txentxuzen. Zer mat urte ekiko zen ezuk orduan? Nik orduan, ota kontxuzen ota marretik, ota maostaz torren ninona, Ja nahiko nahi usitzen. neuste. Da, zure... Da gero astu bainin, da gero etxerutzin, arutzin oinez, porque astu karreote jutzen da kolpe astu baite, eta astar bat onzan gurin, baina bizkorra harin, elektrizidadi baina bizkorra etxean da, kolpe eta hoi mintu etxean zen, justo amendik eta ondarrua. Erra velocidade amendik eta ondarrua astuaz da, otzarakin hoi mintxu nahi Karreote. Bueltan ari nengo zen du, karga. Bueno, bueltan ustuteko, gero hane, lehen Bartoloneko zera fabrik izan lekun, lehen marismi zen, oinan institutute duzan lekun. Marismi zen da, antxeko itxen duen harri bat, astu egin urteteko, pixkat alturi, etxegarra gaine urten datzu, astutzaretan hanka sartu, astutzara bai uselako din, astutzaretan hanka sartu, eta astu hainin, gero txerutzen, zein baino zein harina torteinen iule, Igur bosei asto, danak alkarraz da, dana bata bestia aurri hartzen. Bosei asto, berritxutik, ondarreko plaza juten zinen, baserri desberdintako... Akorten azpilargo getxegu, aukiban beste asto eme bat, da guri arrazan, jota bata bestia aurri hartzen. Da, zerine, Jesus errenterixene aski egunan, oin behan da, gureaz aski, da gure aztarrak, lehengo, nahiztuan bera lehengo ase urera etakun, da, han erreteritxea biztatakun, jota, azte zana, da, zu laukun, nizte izlan nintzen jausten. Lehengo alietako urera eta. Habilidadi makala zenpen, manek etezen du. Etxerutzen astutzaren hankar sartute, astuan gaini hartxe. Eta horrez hau bosei bat asto elkartzen zinetela? Beti alkarraz, iule lau boste tortein alkarraz. Baserri desberdintako alabak edo izango dala neskak? Baserri desberdintako neskak eta handrak eta bagotxin eguna. Zer normalin plazako itxa, zintzuk gute zineten? Neska handrak beti, danak handrak. Pilar Goiutxe guzu ez zenuen Mirenen da, Matiasen da ama. Bueno, ara zemate erromoixek. Bueno, ondo pasten dungu. Ara ondarrua plaza osteran, baina ondo, Barrein eta... Egunero gute zinen plaza? Egunero. Orduan ez nire izan otero, orduan zen supermerka bergea. Da ez nire baserriztaik uterutu zana, kantinetan. Oso ondo. Bueno, gaztarue, hori eskola esazoi ezazu, hemen bi erreukizko, hemen gatzen zinen da bestelan eskola. Da, eskolan maistre eukiko zen duen, edo? Señorita Martina, sekule eskatazten. Google Martinaz, hasi eskolan da maitxu egin duen dana, ari eta 14 urte arte. Da, ezera mutilek beste maixo bat euken? Beste bat. Beste bat, bale. Da, gaztaruen, bagizu neskok, hauzit inoi preguntautzen, zuek hainbeste neska etxin, da, amak igual esango zuen edo ez, hilekuta etorri atzuen lehenengo biderreta, orduan jakitxe izan zer zan? Bueno, bueno, amak esplikitotzune. Lehenengo zertzen zuen nuen, amak esplikitotzune. Amak esplikitotzuen, amak jakunatzen olako gau? Olako gauzakin. Aurretik ez dutuen espliketan bajatu arte? Ez. Bajatuteko nandik aurre? Osa, susto darra igual, ez da? Derrepente, han ikusitxekuna, pinot. Bai, eta zego lagunen artin komentetezen den hori? Keba, olako gauzakitzen orduan komentatu itzen. Zego lagun kuadrian? Keba. Da, pentsau. Eskolan gitxia. Eskolan gitxia. Eskolan horre gauzak. Olako gauzak.
Eta ez hau zulen alde batetik neskak eta bestetik mutilek zitela eskola. Alderdi bat inotu zen eskola batetik mutile eta besti neska. Da bardina ikasten zen duen? Ez zen nik mutile zeikizten, gauza ikizten duen bai. Gu gautzen nu liburu handi bat, danak agusane geografia, aritmetiki, zera, zelan da besti... Lenguaje edo... Bai, lenguaji, osak danak agusane liburu baten danak. Dantxe, hartxaz. Goxe da atzalde ikusten den eskoli. Bai. Atzaldetan bebai, uste liburu erabiltzen den, edo beste zozik ikasten den atzaldetan da. Orduan religioi, historia sagrada eta... Ja. Eta handik Bertsuko plazatik etorteko etxa, eta iluntzen baban, zeinek inok laguntza dutzuen, hor biurrik... Keba, ilundu baino, keba? Ez. Milurrik dola, pentsa euskun duen etxegok. Orduan ez hauen olako... Ez. Eta aiztoke alkarraz etorte zinen, edo tranquilo etorte zinen ilunetan bakarrik negun igual intzok zazpietan. Aiztapa, harik eta zertu arte, harik eta eskolia maitxu arte, mala urtaz orduan maitxe zen da, harik eta mala urtaz arte, orduntxe eta bestelan Erromeriz eta juten hasiko zineten? Baina ama urtaz da, erromeriza, Bertsun orduan plazan txan, erromerizitea, irimintxe jota. Eta gero hausutan da behingo zan? Edo azterriken salontzutan, edo... Baina eskinen juten, Ezineten juten. Bakarri Berritxura juten zinen, erromeriza? Bertxura erromeriza. Carmenetan markina jute ineni, zer ine ondarko esperantzako autobuseke piso behiko eta goiko pisu nigul. Eta esan izeten eguna hundixe ez dakitzu egute zinen mea, Santo Femire guti, Bai, Santako nire bai, Bai, ez da? Santako nire guti haitxaz. Maleti egin da haitxaz beti, Santako nire ikizien dugu guten. Santako nire guten haitxaz beti. Kotxin, edo... Kotxin itxezen duen osterie? Kotxin ikute ginen zera arte. Lekoix ginen arte. Eta orduan lehen izan duzu, bilurrik ez egula, etxera gueldo goin, aspanduzuan, telebiztate ikusten baduzu ikusten. Oingo modoko olako gauzek eta olako gizon. Ez eguen lehen olakoik? Biola senyorik esan egoten? Edo igual egon da entera ez? Edo esan horren beste hori eitxe? Bai, da bat emati olako paste mago, zoze ingoan, zoze etxik ingotzen. Orduan ez zaten ez ziniken esan, porque barretxo zuen da. Justifikau eitxe benda gaina igual hoxe, igualen gona motzeuken horre unin da, motzat, jo? Bai, zoze erraukoan berape hori itxeko. Encima kulpante etxizatxuen zau. Hoxe. Bai. Hoxe. Eta erromerixetan eta hor ligauta ingo zan? Ba, antxe liete zan. Beste izan, antxe erromerixan. Asi zan plazi. Irimitxeke, arekan naixak irimitxeke eta arekan naixak joten. Bata bombu jotean da bestik filarmonik eta genero toka bombo. Genero toka bombo instrumento singular beti. Ba, genero zan anaixin bombu jotean da, dumba, eta genero toka bombo zaten instrumento singular. Eta zelan ligete zen? Zuen gara isen, zelan ligete zen? Ba, dantzan. Da, itxitxan hori zeutu zen duen adibidez. Aitxa, urreku zen, amenatzu useku zen da. Ez zegoen urniak unenik. Erromerixako biarrik esan. Urreku zen da. Urreku zen dako. Eta erromerixan dantzan, ligete zen, dantzi zinek eskatutan zeinei. Edo berdin zen? Ba, neskak urtete beti bi dantza eta mutilek jute zinde dantzi eskatutzen. Ordu neskatu beti mutiekin? Ba, beti mutilek. Da, ez ez emote zen? Beti baietze zen? Ez, beti ezan baietze zen, baina, bueno. Da, ez ez lan hartze ben? Zeure guztu gu ezan baietze zen, da bestelan ez tranquil. Bestelan ez ez. Bai, jazta. Bai. Neska batek ez ba neskatzen sekulo dantzan eitxik? Ez. Zer eitxik? Ez tekba zer eitxik. Ordune olako ingomoko zeik izaune. Eta gero, nobixo esazoien, gizona zautu edo, gizona bate izen du nien edo, eskondu zematain zinen, zema tempora nobixo egon da gero, urte asko paseu zinela ez? Ez, urte bido. Eta etxetxurekun zinen? Ez. Ona? Ez etxure, orduan etxungo zen. Nik eskonte urtitan bizintzen etxune.
Dizentzen. Bale. Orduan gizona etorri zen etxetxure? Bai. Gizona zen antzuzi eskerraneko honek izaskunde hortxenen haitxanan nahi Antonio eta Juan eta bertxunan zinek, Antonio nahi izan nire izuna. Eta Jorgena be, bai, ez da? Jorgena eta, bai. Orduan gizona etorri zen etxetxure, eta egon zineten zeure gurasuk, zeudan... Nire gurasuk eta naute gizona eta nire gurasuk. Zure iztakia zeu esan? Da Garbine eta etxetxun jaixo zin? Bai, Garbine bai. Garbine bai. Da Idoia eta... Idoia eta zera? Maite? Idoia eta Maite Bilbon, klinikan. Are, ja Bilbon. Bai. Bale. Amuma eta besti monji, nos juntzan besta iztio monja edo, zeba, no eso... Zelan hartu ban zure iztik hori erabakixoi monja sartzi edo? Hori ezilik izan, nik hori izan ezilikena, are ze pentsate ban edo, ez dakio ba. Berak ezaban monja nahi junde? Bai, monja nahi junde, monja. Da monja eta punto. Eta zu haitxan da manda baserrixen gatu zinen, da zure aiztak gizonen baserrixen gatu zinen. Bai, nire aiztak bataleko isa, da besti markin txabarrin da. Etxabarrin, markin edo, txabarrin. Zeusaz, aiztetatik zarrena zeusaz? Ez, zarrena mogizan. Biharrena etxabarrin bizidana, da nire uarna. Da lauarna leko xeko. Zein, Manolen ama da. Bai. Maite, ama da. Bai, ama da. Zegetxik erabak izan zeu geratzi etxetxun? Ba, ezen, nire amak txingeltzeko eta bestik eskonta usan orduango eta zu izen zinen azkena eskontzen? Bai, nabe geltsu bintzen txini azkeni. Beste danak zu baino harina eskontzen. Bai. Eta zure gizuna etxetxure etorri zanin, bierren bat edo itxi bereitoko jakon, edo zelen... Nire gizuna lehenengo etxetxun da gero, beti iban obortan bierra. Baser zienda horretan. Guri interesete jako asko, zelan baserriko alabi izen da, lehen hasieran komentu gure baina... Taberna ia zelan. Gero hori da noiz zelan izen zan hori ideio eta hori burutaz hori... Hori idei izen zan, porque baserziek zeban emoten orduan behin bai zute baserziek eta ni beti gizuna izaten otzan, jota egin bierra eta itxuen duen bierretan da ondarrua plaza gunde eta bierretan da. Gero ipinioen nio alkiletako honek Santosen da Blankitan da etxietan pinioen alkiletako eta hartu biote. Nire gizuna lehenko kunez ez da. Bueno, gero bai, konforma ginen da, hartu, ze baserzen egin bierra da zen duen izerrataten. Eta ze monteu zen duen hemen? Da orduan hemen oitorri zinen hona eta zein? Ez, gu turta hortuko taberni haun, aurretik taberni haun? Bai, Blankitak eta honek eta taberni hauken. Bai? Bai. Bale, hori izteu gara. Blanketi haun, taberni hauken. Orduan zuek egin zen duen tabernitan errentau. Bai. Bale, eta hasi zinen bisok, matrimonizu, bierrin bertan, edo zelan organizau zen duen hori? Ametxe bierrina zinen, gure amako zineri izan hona, bueno, nik amazki ezteko zineneko, amazki eztekute aretxaz. Eta egunero emote zen duen jaten, kanpoko? Egunero, bai asko baina. Bai? Bai, zartzen aliete inen, egun personata. Asko emoten. Menu emoten egunin ziren? Bai, menu emoten duen. Baina asko baina. Eta kozinean ama eta zeu laguntzen? Bai. Da gizonak zeitxe ban? Gizonak baser ziendo ondioko horreta horrean ditxo. Zeritze ban obran. Zeritze ban obran, bai. Osea, hau, amengo restaurant itori da nahi, ama eta bisok. Bai. Txeko Andrasko bisek esan du. Bai. Tabernia zeuden. Da gero beti kanpo neskak egutxen zuen. Barran eta holan ez da? Bai, kanpo neskak. Baina esan bakarrik taberni hau, hemen beste aukeri hauen bebai, gatzeko lotan edo ez da, edo zelan zan hau? Bai, lehengokun pixka, baina gitxi hori gitxi egin dune. Hori izkendun askoin. Da jentik esan zen du nine, bueno, alkiletago izaskartzeit, bisok matrimonixue, negozixu ipintxagoi ez da, segitzagoi izorraz da horite, familixakuk eta inguruko jentik eta zezatzuen. Apoioi gaukizen duen edo ezatzun inok, nenazoiz, nun sartu... Apoioi nio bez. Gauk, hartut alkilerrin de... Aurra? Bai. Da gero erosi gaina, handik 5 urta erosi gendu gaina.
Eta Alkilerrin da. hasieratik junjatzuen ondo. Bai, bai. Zauzen du esan pare bat urte txarrak edo. Ez lehengotik ondo. Lehengotik ondo. Bai, lehengotik jentia okiendun. Zelako jentiuk izan duen? Ba, bierrine, orduan oingaldin bierrine askot zen, ondarrun orduan, bai, ze obra ondarrun onda, da horretan debilen jentite, orduan bierrine askot zen, oingaldin asko. Da, claro, bidingatzezan jentiz, da pasetan edo besti, baskaltzen. Da pasun de gelitxut eta gero viajantik, lehen bierrine eta gero viajantik oto zini gur kantidadi. Danak gizoneskuk izango zi. Danak gizoneskuk. Da, zauek berton, da Andrasku. Bai, Andrasku. Zelako zentratu eurekin? Bueno, ondo berten. Da Andraskuk itxezen duen hemen biharra. Bai. Da barra neotezan iseko maite. Bai. Bai. Hartu, tranquil. Tano jarte ginen da, bueno, bai zelako Jose, ginen. ukitxalo bat, mesedez. Oso, Vale. Primera. hoxe konteukeu. Bai, lehenko taberniena, da gero... Venga. Taberniena zen. Ba, nula gaulen taberniena... Taberni zenbat denporan eukizan duela zauzu. Ota zazpi urtin. 27 urtin. Vale. Gitxi gora bera, no se zabaldu zen duen? Hoxi, nazak hortan, ez daukeko un, ze burtetan zabalduen duen. 70 edo, zauzu Franco bizik eguela. Bai. Franco bizik egun. Da, akortesari adibidez, Franco hilzan egunaz akortesa. Bai, bueno, komedorein akorten zelako. Zer genti zeiban, zer... Bueno, gentian posa. Bai, akortenaz. Celebreu. Celebrau. Txampanaz edo... Seguro. Nena ez akortan txampanaz, baina celebrau dune bai. Bai. Gentikita. Eta emakumean egune martxuan sortxe be celebratu zen duen? Keba, emakumien egunez esamezken gixen gu, sekuletan gure eguneta. Baina hemen bazkalotin kriston parrandi eukitxezen duen batzutan. Bai. Konta hoxe pixkat, hamen danok emakumik eta esan degun bezeru gizonezku zan, ez da? Bezeru gizonezku. Vale. Da, bueno, zan taberni, da gero eukeri loitxeko tabe bai, da gero horbeko Ez loitxeko gitxi, lehenengo urte baten bixen edo sosaukien duen, baina gero hori gitxi. Da taberni zeukela eta urte gitxire, etorri atzuen hamen baten bat, eta hor behien beste lokal bat zabaldu zen duen edo. Korti hauen lekun edo. Bai, hortxe kamisa zabalduena. Da zelan izin zan hori? Zer eskeni hotzuen zelan izin zan hori? Bueno, lehenengotik, botiko luke, da, neska baltzak etortezin, niak hortena zen. Hori, Baina gero afaltza hona tortezin. Bai. Nik rekordo dauketuk metan, ezak horretan amak zela kontetan, Bai. afaltza tortezin gabaz haurek. Neska baltzak eta zugontek behitzontze zaurezku eta arenei. Da, arena baltzak eta zurik eta gero eskazat hortzaten duen. Horrek nesko zikine da izate bat zen, eskuzikin zikine dukizeta. Da neska baltzak ordu nibiltze zinamen, Bai. Bai, Bai. Betxu. Eta hamen bierrainde gero, dino... Bueno, esan luzero egun epotik gulke. Ez, baina ondo funtzionete ba? Osa, gizonezko gemartxia atate ben. Bai, baitzate ben, baitzate zainik. Bai, eta zuek ikusiko zenuen, dinot, hamen Andrasku bierrin eta gizonezko asko bueltan, ze konklusiota heltze zinen, batze zineni Andrasku oka deskantzun janda gero igual? Ba, gizonezko etxartzaten. Gizonezko etxi txarto zaten. Osa, ez gatzuen asko guztan entzute zendu esan gauzak, ez da? Ez. Bez? Da pentsatezu gaur egun gauzak asko kamiseu dili hor partetik? Bai, bueno, asko. Bai. Bai. Zelako komenten izuk itxe zitzu esan ba? Gizonezko? Gizonezko, bai. Bueno, gizonezko, betiko baizu, betiko ordu non dioik, oin baino kulturek egizagun izabeta, bai, zela komentarizuk. Ja. Emakumipe, Ba, xe, emakumi pasa etxen duen. Gizonezko bitxeuna, aurri etxek. Ja. Eta inoz ezen duen auki problema ikamu hemendik matema mozkortute eta edo burrukan hasi gizonezkuk hauren hartin edo lako ikesan Ez horretik burrukan. Edo non mozkortute eta ezin da hemendik edo. Hori askotan seguruena. Bai, mozkortu eta bai, baina, bueno, etzan burruka ikitu lako ikita. Eta olakutan zeitxe zen duen atateko. Baina, generala aitxak zuenak, nire gizonak zertze ez txuzen. Despatxete zitxu. Bai. Eta
Taberni, jatetxi, restaurante zauzu egun da, zake egun izan duzela eta... Guk egunero gitxien otzanin be, ia iruroi gitxien otzanin botezin. Eta hor, emakume biherrin, eta hor, diru bat jende beten da. Kontuk erun bidin. Etxeko kontuk, eta zeinak erute zituen etxeko kontuk? Etxeko kontuk, gauk... Geuk esatezunin, zein da? Zeu eta etxitxa edo? Negute etxak. Baina batez bezeuk. Bai. Ezta? Osa, pixkata gestinoi etxeko gaztuen eta bestitan. Bai. Zer erosi bidan, zer gazteu bidan, hori zinek edabakitzi ban etxin. Hori neko. Hori zeuk. Eta gizonaz ondo, hor partetik. Bai. Bale, zondo. Gizonak kortu nahi txuan, da gero zure ama be, gaixotu zan, zemat, zure ama hil zanik hau ondo inoiz zabalik egun. Bai. Gero aman partez be bierginek hartu bierri zen zin, ez? Bueno, biergin bat bai bintzet. Carmen orduntxe zartu zan bierra, ez? Bai. Amu maia hoien gatu zanin. Ni akordetena zure amaz. Bai. Totxu gaina, mezen aruztxen ikusten. Zuen amane lehenguzini. Bai? Bai. Txen, zuen amane zinazu. Nire amumana igual, eda itxitxana. Amumana. Zure ama akordetena argala. Bai. Eleganti. Bai, fine. Eleganti zen. Hainki euken akordenan bendeute eukitxe bana, hainka bat. Bai. Betie hori eukitxuan, betie... Baina fine, Andri, eta asko gogundu. Bai. Txen, zuen amane zina, justa. Nire amuma. Amuma, justa. Justa lehenguzini. Abitxu. Bai, zan nire ama. Amba. Amu, da gero hemen kaminun be pasetezan hasieran ezauen problema ize kotxe egitxe dutezin. Baina gero urti pasabala, gero eta kotxe geisha. Claro, kotxe geisha eta... Eta kotxe geisha horra parkaute, eta ertzainekin gero multak eta ipintzen. Bai, eutezin baina, bueno, ezan horren besteko zer ipoten. Orduan trafiku ezagun nuingo modukute. Eta, bai, bizkatatzen dut zein gotze, zu hemen biherren hasi zinen, inaguartu zen duen da, gero torri di Garbin eta Maite eta, ez? Gero ukizen duzan umik, alabak. Hiru alaba ukiozuz. Harina. Alabak, ja, bauk esan zanen biherren. Alaba pasako zen da gero hasi zinen biherrin. Baina alaba txikixe zile eta zuek biherrin tabernan, zein arduratzen edo zelan eitzezen hori? Ba, nire honekin, nire alabakin ama, neure ama, general. Ba, neure ama, arrutz. Osa, zeu eta zeure aman Ba, nire ama etxigaz, initzu zen, neu biherrein tabernan da amak. Edarto. Jope. Baita, ya no dute segidu? Ba... Zuk animauko zeunke bizi zeosunaz gazten bat taberna bat hartza? Bueno, gaur egun ez daite. Dudi dukuzu? Bai, dudi dukut. Da, ze keitxotzu igual gaur egun inatza? Hombre, ze haitxik bierrazken bidalako, guzeko egun bat jaiezken duen hartu. Ja, o sakrifikago da, ezta? Oixi, sakrifikago. Jaiegunek eta honi bebierri isa. Sekulo bakazinorik euren para ustinezken duen hartu, ez dago hartu. Arresko bai baina, punsa. Bai, arresko kumari. Arresko bai. Bai, no zirri bizaz, oporrak. Nik? Bai, baina lagata gero da berni. Ba, lehengo, haritan neure gizona hilarte, Nora bez, sekulo bez, nire gizonak zau nahizte inajunde. Da bakarrik edatu okurri dukuteik lagunekin gizona dela da? Ez, pentsa buz. Nire gizona hilde ero lehenengoko Marrueko zahuinen. Da gero, zertzu? Marruekos guztu batzuna da? Niri bai. Beti izaten eban, nik entemala nahi horre Europako nazioek eta Belgika horrek eta horrek etxio eta horrek Bilbon ikusten. Gu tio eta tia guzan Bilbon, da Bilbora juteinen, tio natata. Horre ikustekotan, horre ikusten zila Bilbon data. Zozer gauze diferenti, nahi nebala, zozer kultura diferenti. Da lehenko kozalei Marrueko za. Bereta, bet diferenti. Nik ondo nik esorte zeutzen. Ez, Aventura sali bizenzaz. Bai. Ezta? Bai. Zertzuk egiozuz? Gero kruzeru behin duen. Bai? Bai. Bilbotik, Portugala eta gero Portugaldik, Tangerratik, Malaga. Gero Malagatik itxap. Txenzien nazan beste kuinina. Da geixa biaja usu? Ben Kanariasen behoi, zeraz, Alabiaz.
Ailustiko labiaz, bai, Kanarias bibider. Airin bibilizaz, nik badakit. Bai, helikoptero bai. Helikoptero bibiliza? Nun, zer lekutan edo? Markinen Karmentan. Benetan? Bai, Da, guztu batzun? bai, gustatzen nire. Nik hori bitxu hori aprobetako duket. Aprobetako duzu. Da, impresiñoi ez dutzu, hori ontzu Bai, edo? Zematu? hori ez da ondi temporazko, bai. Unaidek pinisten paute helikopteroko biakitea. Ah, bai? Derri hor funbiendule eta helikopteroen Markinen sartute ondarrua buelti. Pitxu. Da, gaur egungo emakume gazti izango bazine, zer guztueko atzune itxi? Bueno, ni Zer guztuete atzune? viajau. Viajau. Diru eukitxe emakume gazti izena zuen edadekuaz viajau. Mundu izotzi guztueko atzune. Bai, bai, Da gaina holan, kultura diferentik eta holan geisha honik. gaur gehiago. Ta ze bier guztueko atzun, zeuri holan, gaur egun ikesteko. Bai, izateko niri asko guzteteaten baserreko bierra, Honek zan da nortu ginen, niri asko guzteteaten. Bai. Bai, bai. Eta gero... Zema bider pentsenoan, nik balitzak de orduan diru izkoen da. Diru ez da, nik granja ipiniko nauken. Asko guzteteaten niri. Animalixak eta be bai? Ba, animalixak asko. Bai, Osa, que igual veterinari xibe izango zinakela gaur. Veterinari xiste peina granja izaten nuen, piniko nauken. Zeu, negozio modun? Ba, negozio modun, ba. Betxo ondo. Orduan diru izkoen gutxen da ba. Bai. Zatako da. Ez, Zuk, zozera. Kotxi, gero karnetan bizi guzti peni aukizen duen, kotxeko karneta ez aukitzi zeu. Ba. Eta gero, gizona hilta gero... Gizona hilde gero bat aneman. Gizona hilde gero ze izen duen? Karneta eta 76 maturten eguzan. 73 edo neko zen, Karneta eta aneman nin. 73 karneta eta ole zu. Ole. Orduan, zeitxik ez ba. Ba, orduan nire gizonarla abestuzten ningo, orduan arte Karneta eta tene. Esan normalena? Ez. Zezan, matxisti izan ala, holan Bueno, matxisti edo baina, bai, hoxe. Ez da, albun. Bai. Por si acaso, hoxe, albun. Da, eta zen un karneta eta ibil zinen kotxia gazatzen. Bai, urtitan ibil nitzen horlako horrek txixek. Bai, naranji edo, xeukena. Da, gustora ibil zinen biurriparik. Bai. Berritxo osterak, ondarroa jute zinen? Ez. Betxo horretan koardi zen, kamino nibiltzen bihurtu itzen zen. Da, mendixei baserria, da betxo ibiltzen zen. Bertan gora bera ondo. Arto. Oso ondo. Hori be... Fotografisi badan nuen, naranjituan nundun. Bai. Atatako. Bai, bile bilina, erakut bihanduko zietopetatenin. Bai, nun bilina azte burun bile, naranjitoa zatagen duzen erretratu, saldu gendu nagunin. Da, zurie, Maritere, zerrei atzu, emakume modun, nahi esaten, emakume modun zerrei atzu gatxena. Bizitzan holan esatezune, hau pasabazte edo txos, emakumina zelako kabela letxe edo izer bada holan emakume izetik esatzune gizonezko izen banitz erraza eukiko naban hau edo... Bai, zu, bierrak eta baserrikuk eta horren petzatzen du, gizonezko izen banitz erraza bain norentxuzen. Ja. Inder gehiago eukiko zen dut. Bai. Baina bestelan bizi modun, imagina, zein gozen duen gizonezko izen bazin andrasku barik oina arte ineztuzune. Zo zer bada holan pentsetezune ez... Ja. Osa, zu bere... Gu gizonezko joarik uzen duen etxine andrasku bakarrik eta pentsabuz. Claro, eske hori egizu da, danok aiztak izan. Bai. Ederto. Oso Bastak ito. Entzai zuzen, nire ama eta be bosta izazin. Gero... Zuek aiztak da zupe dan ala. Bai, da nipe alaba. Ja, betxu. Eta hor da, mutil bakarra zein da, unai, lobetan. Unai, unai. Unai doko bakarri. Ez, nahi da Josu, aiustiko. Aiustiko txikixe. Bai, aiustiko txikixe. Claro. Etxine hemen unai. Bai. Zutzako oin gaztik, izozutan inbidizio notutzuen, eskara gaztik, urrango generazin joiek. Hombre, dauken libertadi.
Da, libertadi zer da? Zutzako, zer dezatezu libertadi? Igual, eskondu bierrik eta ez eukitxitalako gauzak eta? Ba, hori bai. Hori bai. Da batez ben libre ibiltzeko orsier. Ba. Viajetan da, Holandara. Lagun bataz gero aran hori besti. Ba. Osa, gargi da zuko poltsikun dirua zeuketa... Ba, ni poltsikun dirua nuke, ongo ibilingo txakela. Ba. Ta nora gongo zinen ba? Bueno, ez daiz baina... Lekon bata diferenti behintzet. Bai, Ezkerrek diferenti. esate bat lehena esate zen duela, hemen biharra itxezen duenik, biziko zinakela, hori dut behar nago, ezkerrek. Abioi baten aleta, nago, ez dakiz. Zungo nintzakela, abioian busten nime bai. Biaketa. Zaten eban. Abioian busten nime bai. Zaten eban nanazanik. Ederto ba. Oso ondo. Muy bien. Bastak bai, zehamei tabernako bai. Tabernako gauzak da espik euskal Zozek alde bat zuri komentau nahiko zendekena edo... Zatekorik edo, batu Ez. Eskerrik asko, Maritere. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zoi maga, ikusko zaitxut oletxin. Oletxin ikusko zaitxut. Bai. Egin batzu kaso, urrengo. Bai. Ze zure aiztiti ikustotxoan, ikustotxoaz, Mari Joseaz, aizti sama. Nire ama, bai. Oso ondo. Amo, eta zuen eskonduko zinake? Ni ez. Oizatu ni beti. Horretxas amaitu. Hori. Oin beste jakinezko? Oin beste jakinde eskondu entzakelik. Hori beti izan izot. Zupakarrik ez. Asko. Bai. Ukasu ingotzen. Kaso ingotzu. Bai. Eta umeik aukiko zen duen, hain beste jakin. Umeipez. Hori milagros ebe horrein izatuzkun. Da nire pape bai peti zozten niri. Bai. Da tia Felisa gure. Naupe bai honei, hoitz zatutzat. Oingo modun etzari biziko, Umeik erten mozu eze. Bai, hori landate, gure tia Felisa leku. Beran gauza politxe. Gure homak ez, baina tia Felisa beti zateban. Biajaute mundu zutut. Bai. Ni tia Felisa zatu neban da zuen ama bai ondo. Bai, da baina gure tia Felisa ikustakon. Atio esario amela bat, Israela eta Esteina. Bai. Albanetan mobitzan. Bai. Usta bitxakon. Gaur, egongo gazti bazana, hautsi behengo zen kanpun nuen. Ba, nebo xingun neban. Bai, ba, behitxu. Ondo da, alizen dozune behintzet, gizona falta eta gero be, erizuz. Ba, gizona hilde gero, itxuaz nadanak. Kanariaza, Benidorra, Marruekosa. Bez? Hori barkoko viaje. Ba, barkoko viaje. Helikoptero memontu Kanariazen, bai. Kotxi behale zertu zen duen, makinatxu batek. Ba, pentsaizun, gizona hilde gero horretan okein itxuaz. Porque bestelan gizonak, ja beti barredi pintxoan. Ja. Premiño, zure premiño egiko banda. Bai, uxia. Bierretxeko bintzat. Bierretxeko. Ze mainoat etxean dut, ne? Ai, Dios. Oso, Vale, eskerrik asko, Maritere. eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zoi. Ai, Ize bartu gari zuizea.